Hau Bruno da, eta 9 urte ditu, egun batean etxera bilatu zen eskola bukatu ondoren. Bruno, etxera iritsi zenean, Maria aurkitu zuen maletak egiten. Zertan zabiltza? Bapatean, ama agertu zen. Hitz egin behar dugu, Berlinetik joango gara. Baiet! Ez ez! Baiet! Ez du zertan zure kexak entzun behar, erremediorik gabeko kasu bat zara. Bruno, haserre, etxetik joan zen. Etxe bat ikusi zuen, eta Esmuel ezagutu zuen. Bruno eta Esmuel erabaki zuten, Bruno lagunduko ziola Esmueli bere aita bilatzen.